Hementxe gaur, ikus dezakegu, harrapatu dugun espezie berezi bat. Hauxe da, txonta arrunta. Txontek badute, kasu honetan, ar bat da, arrek badute aurpegia gorrizta eta olako kasko grisa. Kasko gris hori, orain udaberrian bada polit-polita dagoen garaia. Ze, luma berri horiek ekoiztu zituen pasaden urtean, baina desgastearen bidez orain agertu zaio kolore gris berezi hori. Hementxe, ugaltzen ari da, baina neguan gure zelaietako edo gure zelaietan ikaragarriko hegazti taldeak egiten dituzte. Askotan, pasatzen garenean haien ipurdi berdea ikusteko aukera dugu. Badago beste txonta bat, iparraldetik datorren txonta, ipurdia txuria duena. Orain, egingo duguna da askatu.